Sekula memoria galtzen baldin genuen, itxuan xehetasun metatzen zihar dutenek, galdatuz gero ibilera askoren edukiak zein norabideak eskaintzen ahalko zizkiguten. Estatua bezain paranoikoak bihurtzen ari ginen, eta horrek intimitatearen ari hausten zigun. Aldi berean gerizatzen gintuen boterearen egats mutua karanguratzen gintuela. Izenik hartzen ez zuen burdinazko teilatu soziopolitikoak, egin batean nomada izatera behartzen gintuen, munduko kideekiko lotura bilakatzera. Irabaztearen eta galtzaren arteko eremu utxetako automata psikotiko oso. Etxe eta modiorik gabe. Ardien atzetik lehen, pentoka, zahar batetik, malda, samurragoetara, terrentan genbiltzan garaian bezala. Bidearen buruan ene sukaldera heldu orduko, irratia piztu nuen eta berehala ikasi, Eskoziako laborategi batean sortu doli ura zendu zela. Berriak, iragan bidaia dorpea zela kausa, itxuz harrapatu ninduen. Gaizki maitatu Marilyn Allen eta anitz gozatu, doli klonatuaren bitarteko senda non zegoen. Itxuraz naturalak ez ziren izakiak parez pare epaitzen zituen aerioaren dailuak, zertarako atxa hartzen nuen oraino ala balitz, jainkoaren gaztiguaren seinalea ote zen, jainko bat bazen alatan. Doliren aita biologikoaren penak inarrosi ninduen. Kontuan hartuz gaur egungo bioteknologia goraipatuaren egungo hartzain bakartien ardifiliarako ohitura sexualen urrats berdinetarik zigoala. Gasna ahoratzen nuela raposki, Norma Joanen ohorea zaintzen saiatu nintzen, honen bularrak, ezpainak, sabelpeak, azpiak, ipurdi mazelak eta zango sagarrak ez zirela inoiz, siliklonatuak izan erantziz nirekiko.